Arratsaldeon eta ongi etorriak 11.bit saiora. Hementxe gaituzue berriz ere teknologia berrien inguruko azken proposamenak, bitxikeriak eta albisteak kontatzeko prest. Zagarraren konpainiaren sortzailea hilda, bere lana hurbilagotik ezagutzen saiatuko gara gaurko saioan. Bideo-jokoen mundua ere ez dugu ahaztuko, badakizue portatil bat ekoiztu dutela bereziki bideo-jokoetara jokatzeko. Dantza.com dantzaren inguruko 11 ekitaldi batzen dituen webgunera ere hurbilduko gara, eta Azkue Fundazioaren eskutik gure online erreputazioa zaintzeko jarraitu beharreko praktika egokiak ezagutuko ditugu. Hauxe dana labur-labur sumarioan batu dugu, beraz, adi egon. Apple konpainiaren sortzailea hilda. Bideo-jokoetara jokatzeko lehen portatila kalean da. Gure online erreputazioa nola zaindu ikasiko dugu. Dantza.com webgunera hurbilduko gara. Steve Jobs, Appleen sortzailea aurreko astean hil zen. Askoren ustez, zagar batek 2.389 euro balio zituela sinestarazi zigun gizona hilda. Jarraian datorren bideoak bere lana hobeto ezagutzen lagunduko digu. Teknologia berrietako produktuek, ideiak, irudiak saltzen dituzte hein handi batean. Irudia saltzen aintzindari ez ezik maisu izan zen Steve Jobs, Appleko burua. Apple egun dena berak bere ideiek osatu zuten. iPod, Mac berrituak, iPhone eta azken asmakuntza iPad sortzea izan zuen. Gailuen funtzionalitatea alde batera utzita, Steve Jobsek Apple saltzen asmatu zuen. iPhone bat izatea ez baita askorentzat telefono bat izatea soilik. Ikusi beharko da Applek etorkizunean ze bide hartzen duen. Bideo-jokoetara nonahi jokatzeko aukera izango dugu dagoeneko asmatu dutelako bideo-jokoetara bereziki jolasteko prestatuta dagoen portatila. Nola funtzionatzen duen jakin nahi? Ordenagailu, portatil, telefono mugikor, gadget deituriko gailu elektronikoak punta-puntan daude. Bideo-jokoek merkatuan indarra hartzen jarraitzen dute urtetik urtera, eta hain zuzen ere bideo-jokoak berean erabiltzeko ordenagailu portatila sortu dute. Ez da ohiko bideokontsola, baina bideokontsoletara jokatzeko erabilera nagusia izango du Razer Blade izeneko ordenagailuak. Gama altuko aparailua izango da, $2.800 prezioarekin merkaturatuko baita. 17 atzbeteko pantaila izango du eta erresoluzio altua. Portatilak teklatuaren eskuinaldean ukipen pantaila txiki bat du, trackpad funtzioa betetzen duena eta xagua konektatuz gero sarbide zuzenetarako pantaila bihurtzen dena. Botoiak norbere nahira konfiguragarriak izango dira. 8 gigako memoria izango du portatilak. Laster jarriko dute salgai Ameriketako estatu batuetan. Munduko gainontzeko tokietara noiz zabalduko den ez dago zehaztua. Onlineko bizitza eta offlineko bizitza. Non dago muga? Interneten horren beste informazio denen eskura egoteak baditu bere onurak. Baina nola kontrolatu jartzen duten edo jartzen dugun informazio hori guztia gure onurarako edo kalterako den? Azkue Fundazioko lagunek badituzte gure onlineko erreputazioa zaintzen lagunduko diguten zenbait praktika egoki.
Online erreputazioa da gutaz interneten esaten den guztia. Kontutan izan behar dugu, ez da bakarrik gu botatzen ditugun iritziak, gure edukiak, gure argazkiak, gure bideoak, ez dela bakarrik hori, baizik eta beste batek ere bota dezakena. Lehen ere, horrelakoak, erreputazio hori ere, kalean zegoela. Herriko plazan, tabernetan, erizetan, ikastetxetan, edozein lekutan gutaz hitz egiten zen. Baina gaur egun, iritzi horiek arinago botatzen dira. Zergatik, medio teknologikoak direla eta interneten bidez berehala zabaltzen direlako, edozein momentutan eta edozein entzat eskuragarri daudelako, eta gainera milaka eduki ezberdin izan daitezkelako. Denbora batetik hona, enpresak konturatu dira, kontsumitzaileek gero eta denbora gehiago pasatzen dutela interneten, eta lehen telebistan pasatzen bagendu, bataz beste 5-6 ordu, orain denbora hori gutxitu da, eta interneten pasatzen dugu denbora gehiago. Orduan, enpresak konturatu dira hortaz, eta egin dutena izan da, beraien estrategia pixkat aldatu online mundura eta sare sozialen mundura. Hasiera baten sozial media egiten ari ziren enpresak oso handiak ziren, baina gero eta enpresa txiki ertain gehiago ari dira sozial media estrategia hori egiten. Azken finean konturatu direlako estrategia nahiko merkeak direla eta eraginkorrak direla, baina hasi baino lehen egia da hausnarketa bat egin behar dutela. Ez da bakarrik sare sozialetan estrategia bat egitea, pentsatu behar da aldez aurretik zer lortu nahi dugun, zelan egin nahi dugun, eta batez ere zein da estrategia horren helburua. Enpresa askok batez ere ertainak uste dutena da presentzia edukitzea guztia dela. Zabaltzen ditut profilak Twitter, Facebook, Twenty eta horrelako sare sozialetan, eta horrekin daukatan egin da. Azkenean lana hori baino askoz gehiago da. Euki behar dute enpresa barruan pertsona bat, benetan estrategia argi daukana, jakiteko zein dan helburua, zelan neurtuko dugun, krisi momentu horiek zelan aurrera eramango diren, eta horren arabera hasi gaitezke estrategia egoki bat egiten. Izan daiteke adibidez, beste batek igotako argazkietan edo bideoetan gu etiketatuta egotea eta gure onerako ez izatea. Lana bilatzen dugunean adibidez, gaur egun enpresek bilaketak egiten dituzte interneten ikusteko norgaren, zergaren, zer iritzi daukagun, nola botatzen dugun, zeduki dagoen, eta adibidez beste batek argitaratutako irudiak badira ere, zaindu beharra dago, zer dagoen eta nola erakusten den gure irudia. Orain dela urte pare bat uste dut izan zela, Nestlé enpresak jaso zituen bere Facebookeko profilean komentario negatiboak esaten zutelako KitKat fabrikatzeko erabiltzen zela ez dakit nongo zuhaitz baten zera materialak eta hori. Kontsumitzaileek salatzen zioten enpresak ez zuela inolako errespeturik ingurumenaren zaintzarekin. Orduan hasi ziren komentario negatibo pila bat beraien profilean zintzilikatzen. Eta egin zuten KitKataren logoarekin kill bezalako hitz horrekin beste logo bat, eta hasi ziren estrategia handi bat zabaltzen Greenpeaceen eskutik. Orduan Nestlek egin zuena izan zen bere profila, lehenengo komentario danak ezabatu eta gero bere profila kendu. Eta azkenean horrekin lortzen duzuna da, jendeak zeo zer txarra jarri nahi baldin badu zure reputazio online hori hausteko moduak bilatuko ditu. Orduan, zure profila ezabatzen baduzu, beste modu batzuk topatuko dituzte. Orduan, askoz hobeagoa da enpresarentzat bere profilean jasotzea kritikak bertan edukiko dituzulako eta kudeatzeko errezagoa izango delako, kentzea edo ezabatzea baino eta gero auskalo non jarri diren komentario negatibo horiek.
Gaur egun badaude enpresa espezializatuak, bai enpresentzako eta bai pertsona pribatuentzako online ospe hori edo online erreputazio hori zaintzen laguntzen dutenak. Eta bitxikeri moduan, adibidez, Frantzian badago aseguru enpresa bat, poliza baten bidez, 10 eurotako tarifa bategatik hilean, bermatzen duela gure online erreputazioa zainduko duela, komentario txarrak kenduko dituela edo ezabatuko dituela, eta saiatuko dela gutaz eduki onak behin eta berriro errepikatzen, nolabait lehenengo postuetara igo ahal izateko eduki horiek. Askotan honi buruz hitz egiten denean gomendio batzuk ematen dira. Eta garrantzitsuenak komentatu dugunaz aparte, entzutea da. Azkenean eukiko dituzu zure kontsumitzaileak modu errez baten beraiekin hitz egiteko eta komunikazioa bidirekzionala izateko, baina entzutea eta beraiek nahi dutena eta behar dutena deszifratzea eta ondo ulertzea ez da hain erreza ere ez. Orduan, behin entzuten dugula eta behin badakigula gutxi gorabehera gure komunitateak zer nahi duen eta zer behar duen, azkenean informazioa eskaintzea eta nola eskaintzea ez da hain erreza ere. Gero ere beste gomendio bat da, jasotzen ditugunean kritikak edo gustatzen ez zaizkigun gauzak, hori kudeatzea ere ez dela erreza. Eta askotan enpresek egiten dutena da, komentario hauek txarrak direlako guretzat edo ez direlako aproposak, esabatu egiten ditugu. Gomendio horrela argiena da prebentzioa. Jakin behar dugu zerbait argitaratzen dugunean zer den eta nola egiten dugun, eta kontutan izan hor geratuko dela, nahi eta nahi ez, interneten egongo dela. Facebook gero eta pribatutasun maila handiagoak edo aukera handiagoak ematen ditu. Baina kontutan izan behar da, adibidez, timeline berriarekin, Facebookeko timeline berriarekin, hori ere, ondo zaindu behar izango dugula, bakoitzak, norberak beraien profiletan, ze Open Grapharekin aukera emango diegu aplikazio guztietara sortu ahal izateko, gure datuak eskuratu ahal izateko. Orduan, pribatutasun zera aukerak ondo bermatzen baditugu, ez legoke arazorik izan behar. Nik uste, edo guk uste mundu honetan mugitzen garenak sare sozialen mundua oraindik garatzeko dagoela, estrategia asko eta modu ezberdinetan egin daitezkela, gero eta kontsumitzaile gehiago daudela eta gero eta denbora gehiago pasatzen dugula sare sozialetan, orduan nik uste enpresek gero eta tendentzia izango da gero eta estrategia gehiago egitera inguru sozial hauetan. Horrek ez du esan nahi, modu efektiboena dela kontsumitzaileekin kontaktuan egoteko enpresa guztientzat. Azkenean zuk ezagutu behar duzu zure kontsumitzailea, non dagoen, zeintzuk diren bere gustuak eta horren arabera zure estrategia zehaztu. Dantza maite dute eta orotariko dantza ekimenak zabaltzea dute helburu. Dantza.com webgunea ari gara. Albisteak ekoiztu, agenda propioa landu, bideoak egin eta ezkegi, zerbitzu asko ematen ditu jarraian ezagutuko dugun webguneak. Jantzan ikusitarek etxen xok barrie, agure azarrak jantzan ikusitarek etxen xok barrie. Dantzan.com da webgune bat izango litzateke, baina webgune bat baina gehiago guri gustatzen zaigu esatea komunitate bat dela. Dantzaren inguruan, Euskal Herrian biltzen joan garen komunitate bat,
Dantzaren inguruan gertatzen diren albisteak, gertaerak, emanaldiak, datozenak, pasatutakoak, iritziak, guzti hori bildu, trukatu eta elkarren berri izateko eta jendeari ere dantzaren berri emateko aukera ematen digun gune bat. Gura da bena barruetara beixue, jantzan ikasi, gura da bena barruetara beixue. Dagoeneko 10 urte igaro dira ekimen hau sortu zenetik. Oier Araolazak hasieran posta zerrenda bat sortu zela azaldu digu. Honen bisitasuna ikusita zerbait sendoagoa eratu nahi izan zuten, dantzan.com hain zuzen. Ikusten genuen ere bazegoela behar bat dantzaren inguruan lan komunikatibo bat eta divulgatibo bat egiteko, medio orokorrek dantzari eskaintzen zioten arreta ez zen guri gustatuko litzaiguken adinakoa eta ikusten genuen bazegoela dantzaren inguruko informazioa eta dantzaren inguruko dinamikak ezagutzeko gose bat eta komunikabide orokorrek bere orokortasunean behar adina ez dutenak estaltzen. Eta orduan berezitasun hori, hau da, dantzan interesa daukan jendeak ezagutu dezan dantzaren alorrean gertatzen diren gauza guztiak eta dantza bera ere publiko zabalagoetara ezagutzera emateko aukera eta bidea izan da guretzat dantzan.com. Egunero bisitari ugari jasotzen ditu webguneak. Ataletan banatuta oso informazio interesgarria eskaintzen du. Oinarria albistegi bada, blog bada, eguneroko albisteak edo gertaerak jasotzen dituena, baina horrez gain bideoak ere eskaintzen ditu eta iruditzen zitzaigun dantzaren alorrean ezinbestekoa zela hori. Ez dantza hitz egitea da gauza bat, baina dantza ikustea beste bat. Eta orduan bideoak ditugu argazki sare edo argazki fondo nahiko zabal bat dantzaren ingurukoa. Eguneroko hemeroteka bat ere dago, hau da beste komunikabideetan dantzaren inguruan argitaratzen diren kontuak ere biltzen ditugu agenda bat, eta agendak ere interes handia eta jarraipen handia dauka. Zer noiz daukagun dantza ikusteko aukera, blog komunitate bat ere dago bertan, eta beste argitalpenak, argitaratzen dijoazen publikazio, liburu, aldizkari, disko eta guztien erreseñak eta jasotzen dira, eta beste hainbat kontu, bitxikeria bezala adibidez ere badaukagu atal bat, iruditzen zaiguna berezia edo guk kutxuna daukaguna, eta da euskal dantzariak nazioartean, hau da, Europan barrena, hainbat opera, ballet, etxe eta konpainietan dantzan ari diren euskal dantzariak, Euskal Herrian inork ezagutzen ez ditugunak, eta horietako asko herri horietan, ez dakit izarrak, baina bai behintzat oso artista ezagunak eta entzutetsuak direnak, eta haien jarraipena egiteko ere atal bat daukagu mapa batekin jakiteko bakoitzan non dagoen, nor dagoen Monte Carlo, non dagoen Vienan, nor dagoen Frankfurten, eta bakoitzaren inguruko azken albisteak jasotzeko ere bai, non egin duen dantza, zer egin duen eta horrelako kontu. Beraz, euskal dantzen tradizioa ez ezik, dantza orokorrean jorratzen du webguneak. Hau guztia aurrera ateratzeko giltza elkarlana dela azaldu digu Oierrek. Informazioaren iturri nagusiak parte hartzaileak beraiek dira. Eta albistegia beti izan da irekia, hau da, albistegira norberak bidali ditzake bere albisteak eta beraz talde bakoitzak edo sortzaile edo dinamizatzaile agente bakoitzak esaten du, hauxe daukagu asteburuan, beste hau egiteragoaz edo horrelakotan izan gera eta bakoitzak berea kontatzen du eta horri esker bizi da webgunea eta dinamizatzen da. Gero badago lantalde txiki bat horri forma ematen diona, baina bere kasa ezingo lukeena guzti hori abarkatu eta noizki gauza asko ies egingo zizkiguten. Eta webgune bisitariaren profila nolakoa da? 3 multzo edo bereiztuko nituzke. Batetik, badaukagu komunitate bat, hasieran aipatzen nuena, posta zerrenda horren inguruan biltzen joan zena, eta gaur egun 250 lagunek edo osatzen dutena, posta zerrendan jarraitzen dutenak parte hartzen, eta pixkat esan digun webgunearen osagarri erabatekoa dena, eta
esango genuke hori dela alderik dinamikoena, parte hartzaileena, albisteak gehien bialtzen dituena, eta barrez. Gero badaukagu, nik uste dut, beste fokoa edo hartzaile mota da, ikusle edo dantzazale arrunta, hau da, dantzan interesa duena besterik gabe hartaz gozatzeko eta ikusteko edo dantzatzeko, eta beraz, badaukala interesa dantzan.com sartzeko, jakiteko noiz den mutxiko egun arrangoitzen, ze dantza emanaldi izango dien asteburu honetan nire herrian, eta horrelako kontuak. Eta hirugarrenik nik uste dut badegoela ere irakurle edo jarraitzaile espezializatu bat, gutxiago dena, baina alorreko profesionala izan daitekeena, bai komunikazio mailan edo baita konpainiaetako edo kudaketa mailan, eta beraz, beraiek interes profesional bat daukatenak dantzan.comeko dinamika hori jarraitzen eta bertan parte hartzen. Euskal dantzen gaur egungo egoeraren analisia egiteko aukera ere izan dugu. Nik uste dut bi aldetatik begiratu dakiokela, ezta? Batetik ikusten duzu gaur egungo gizarteak dituen balioak eta sustatzen diren jarduerak kontuan hartuta, hau da, kulturak ez dauka inongo estimarik, kulturaren barruan dantza azkenengo zera anaia txikiena da, eta tradizionala baldin bada, ez dauka inongo arrakasta mediatiko, ez dago modan, ez zerrez. Eta kontestu horretan, oraindik ere Euskal Herrian hainbat eta hainbat gaztek, eta ez hain gaztek, dantza eta gaina dantza tradizionala egitea nahi duela erabakitzea, izugarri iruditzen zaigu. Hau da, badakigu garai batean gehiago zirela, baina hala ere gaur egun ere herri guztietan dago dantza talde bat, dantza talde guztietan daude 10, 12, 15, 20 edo 30 dantzari, eta batzutan 40 ere bai, eta hori oso jarduera kultural gutxitan gertatzen den errealitate bada. Bestetik ze arazo daukagun, egituratze urria, hau da, dantzariak sektore bezala oso egituratze ahula daukagu eta ez gera gai izan proiektu sendoak elkarren artean adostu eta aurrera eramateko, ez? Beraz, zer gertatuko da? Benetan pentsatzen dut dantza gizarte guztietan bizirik dagoen zerbait dela. Ez dago kultura bat, ez dago herri bat mundu osoan dantza egiten ez duenik. Beraz, gizakiok, emakumeok berezko daukagun behar bada, barruti sortzen zaigun behar bat, eta beraz, dantza egiteari ez diogu lautziko inoiz. Orduan, hori onartuta, lanean jarri beharko gera, hori ahalik eta egokien bideratzeko, eta benetan daukagun ondare zoragarria baita, benetan berritu, indartu, sustatu eta zabaltzeko.
hause gaurko zaioak eman duena. Agur ezateko unea bai, baina agurtu aurretik beti bezala zarean ikusitako bitxikeria honekin utziko zaituztegu. Datorren astera arte. Something that will change our daily lives, that will change history, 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 that will change history. That will be the most beautiful day.